Euskararen etxean dagoen Euskararen interpretazio zentro berrian ikastetxeei zuzendutako eskaintza berezia daukagu. Bertan, abenturaz eta bitxikeriaz jositako Euskararen mundu aberasgarrian murgilduko zarete. Interpretazio zentroan, LH bat eta batxilergo bitarteko ikaslei zuzendutako eskola programa eskaintzen dugu. Programak 2 orduko iraupena du eta ikasleentzat egokitutako bizitaz gain, lantegia ere eskaintzen dugu. Ikasleak Euskararen bizi indarrean murgilduko dira, bizita esperientzial, ludiko eta zehatz baten bidez. Eta lantegian, Euskararen inguruan hausnartu eta gozatzeko aukera aparta izango dute. Eskola programak gazteen parte hartza sustatzen du, eta horretarako gazteekin lanean aditua den lantalde batek gidatuko ditu bai bizita eta baita lantegian ere. Zuen zain izango gara Euskararen etxean. Etorri bizitan!